Londresen parte egindako ekitaldian Danimarkako Noma jatetxeari eman diote aurten munduko jatetxe onenaren saria. Beraz, Kopenhageko jatetxe honek lentokiak kendu dio Gironako Seller de Can Roca jatetxeari. Kataluniako jatetxe hau aurten munduko bigarren tokira jaitsi da. Euskal Herrikoen artean hoben sailkatua Errenteriako Mugaritz izan da. Seigarren tokia lortu du. Iazko laugarrenetik bi postu jaitsi da beraz. Hirugarrena izan zen duela bi urte. Azkenean dira bedatzi urte hor, ez, top ten tartian, eta hori da guretzako oso importantia. Arzakek sortzigaren postuari eutzi dio. Osea, alusinatua gare, guk esten du, aurten behintzet, esten du, behin espero hau. Hoiez gain, Euskal Herriko beste hiru jatetxe daude sailkapenean. Lehen aldiz, Eneko Atxaren Larrabetzuko Azurmendi 26. postuan. Postasun handiena saria izan da, sostenibilitate saria hori, garrantzia handikoa guretzako etorkizunari begirako apustu handi bat izan zen, eta, bueno, etekinak pixkanaka badatoz. Victor Arginson izen Atxondoko Etxebarri erretegiak 34. tokia lortu du, eta Lasarte Oriako Martin Berasategik 35.